GIS hau antolatu dugu beraiek hala eskatuta, egia esan udaletxeko langiletik etorri den eskaera bat izan da, oso ondo ikusi genuen, adierazi ziguten ze izan zitekeen, ikusi genuen oso erraminta potentea izan zitekeela bai udaletxean bertan lan egiteko, eta baita ere herritarrei eskaintzeko informazio udalak eduki dezakeen informazio guzti hori. Egiten da Tolosako mapa orokorra oinarri bezala hartuta, hor egon daitekeen, Tolosari buruz egon daitekeen informazio guzti hori geolokalizatzen da mapa horretan, esan genezake departamentu bakoitzak duen informazio, berea duen informazio hori bere Excel batean edo antolatuta daukan moduan eduki beharrean, edukiko degula orain GIS honetan sartuta, aplikazio honetan sartuta. Bakoitzak edukiko ditu zerrendatuta bereak dituen gaiak, adibidez orain jarri berriak ditugun edukiontziak, egongo dira bakoitzak mankomunitateak edukiko zituzkeen zerrendatuta bere listadoan, informazio hori jakineko bagenu, ara joan beharko genuke, berako emango liguke eskatzen zaio hemen bolkatzea, eta guk udalak informazio hori jaso dezake nahi duenean. Berdin, herritarrek ere horrela habilitatuta gelditzen diren geruza hauetan, konsulta egin dezakete, ezta? 50 geruza baino gehiago jartzen dira orain herritarren eskura, eta hor egon daitezke hirigintzako kontuak daude, landa eremutakoak, ingurumena eta turismoa izango liazke arlo nagusiak. Daukabi betekizun garrantzitsuetako ditu. Alde batetik, herritarrei errestu ingo zaie informazio bat, kontsultak, igual udaletxera kontsultak egiteko etorri beharren, hemen kontsultador izango dute etxeko ordenagailutik, eta beste alde batetik, udal funtzionamendurako ere pentsatzen dugu informazio guzti hori ondo kokatuta eta antolatuta ukitzea, eraginkortasunean irabaztea ekarriko dugula. GIS-an kontu hauek ez dira berriak, nahiz eta oso azkar garatzen ari diran, baina badago Europako zuzentarau bat edo direktiba bat, 2007koa, deitzen dena Inspire, bere garaian aldaketa handia suposatu zuna eta bultzada handia eman ziona olako mekanismoei, zeren direktiba horrek esaten duna da informazio geografikoa izan behar dela publikoa, denontzat eskuragarria, eta gainea oinarritu behar dela protokolo jakin batzuetan edozein bisoreetan ikusi ahal izateko. Beste alde batetik ere aipatu, hau da bisore bat, baina bisore honen azpin guk lan egiteko, guzti hau garatzeko ditugula programa batzuk, baina programa horiek lortu dugu software librekoak izatea.